Eta ondoren Lujanek Garzia eta Larrinagaren kontra jokatuko du. Bera bakarrik, 30 tantura izango da norgehiagoka, eta berehala hasiko zaigu. Hor dituzue hirurak, berotzen. Vladimir Lujan, hortxe irudietan duzuen pelotaria, La Habanakoa da, baina aspaldiko urteetan Bilbon bizi da. 36 urte ditu, metro bat 92 zentimetro, 94 kilo. 2002ko agustuan egin zuen debuta hemen, profesional mailan. Buruz buru Euskadiko txapeldun izan zen 2006an. 8 erdiko tituloa irabazi zuen 2005an. Eta binaka 2004an Euskadiko txapelketaren irabazle izan genuen. Bikote urdina osatuko dutenak, hau Garzia duzue, Bilbotarra, Gorka Garzia, 31 urte, metro bat 75 zentimetro, 75 kilo. Eta bere atzelaria, Larrinaga. Hortxe do, Koldo Larrinaga, Sopelanakoa. 31 urte, metro bat 93 zentimetro, 93 kilo. Larrinaga 2008an munduko txapeldun izan zen, binaka noski. Eta urte berean Euskadiko txapeldun orde, binaka baita. Jendearen txalo artean. Zosketa egin. Sakea gorriak aterako du, ezta? Bai, gorri. Gustoko pelotaren bila, dabil. Bai, nik uste dira pelota aukeratzen oso garrantzitu izango dekelaz. Nik uste dira material fuerte bat ateatzen badik, miniteko aukerak edukiko dik. Zaila izaten da honelako partiduak parekatuak eta ikusgarriak izatea. Alde batera da bestera hautsi egin daitezkelako. Bai, duri gabe. Eta jakina, bakarka dabilenak bere armak izaten ditu eta hormo haietako bat normalean kolpea izaten da eta kolpea daukanak hautsi egiten du. Bai, hori, bai, da gaina nik uste dira gero hau oso jotzaldia dek eta sakatzaile hona dek. Eta gero aukera dikenian dudi gabe arriskatu ingo dik. Bea bakarka ari dek eta komeni pelota kada asko eta partido luze bat. Eta orduan ikusin behar. Eta urdinek inondik alba dute eskumara jokatu behar dute. Eta lana bera eskertia da eta mogitu zarerantz. Bai, eta nik uste da urdinak lana inberdiela, pelota barroa sartu eta aldan partidu luzena jokatzia. Ordoa, Lujanen lehenengo sakea. Larrina Geraman. Lujanek ondo, Larrina gere jaso, ona izan da. Lujanen eskerka da, Garzia sartu da. Lujan indartzu, Garzia gaidez, gora. Bat eta utz, lehenengo tantoa, Kubarrarentzat. Urrengo sakea. Kubarrak, aurrelariak sartzeko modurik ez du izan, Larrinagari utzi dio. Berriro Lujan, oso ondo, hori nahita egindako izan da. Bai, dudi, gabe. Moztu egin du, bi hormak harrapatuz, eta pelota oso bizi atera da. Bai, nik uste dira tanto adibidez ona izango da.
oso ondo ateradik eta gero aurrian aukera badik bukatzean saiatuko dut. Sakeak ere garrantzia handia izango du, aurrelariak sartzeko modua izan ezkero, Lujanek atzetik iristea, zaila izango duelako, baina orain arte Garziak behin ere ez du sakea jasotzeko modurik izan. Tanto eta orain, tantua, bai. Suerteko tantua izan da Sebasek, barkatu, Garziak eginikoa. Bai, eta ez tek erreza, Bikote urdinantzako ez tek erreza izango jokatzen partidu hau, zeba askotan norbeak hain arrargo de partidua ez dakikela ez non kolokatu, ez zelan hain, eta gero nerbilua, azkenian bikotiak giztoiak altzeko asko eta irabazteko gutxi dula. Orduan, nerbiluak lasaitu pixkat eta bakoitzak barruan dagana atea dintzat. Aukeratu dute euren gustoko pelota Garziak eta Larrinagak. Bai uste didatea pelota bea aukeratu du. Bai, bea. Pelota bea dek. Larrinaga joango da. Sake ateratzea, hortxe. Oso ondo koldo. Baina, eraman ere, errebesez bikain. Lujanek. Ordoa berriro. Kubarraren eskarkada. Ondo Gorka. Hori txapapera joan zaio Lujani, matxete antzera jo du eta bina markagailua. Bueno, oraingoz behintzat inorrezta nagusitzen ari. Ez da, behintzat pelotatzen ari du guzti baino gehixio eta ez tekai. Guzti diat Gorka pixkat jokuan sartu berrikela, bestela ezintzio koldoi landan hautzi. Sake ona, eta urrengo oso ondo koldo. Pelotaka da, indartzua bai, baina oso gora. Bai, nik uste diat hortan saiatu berdula, behintzat. Naiz ba eskerpa eta bilatu ez, sake luzia behintzat. Zeiterdi inguru horta ateatzen badik, aurrelarik etzeka, goruan aurrelarik kendu berik ez da pelotikan. Eta nahi da zuzen jun behintzat luze atea. Oidek. Berriro sake luzea. Eskerka da indartua, aurrelaria sartuko da. Ez da oso modutxukonean sartu. Eta kanpora bota du. Iruna. Hoi baino, zerbait gehiago egiteko moduko pelota zan hori. Baina norabide kaskarra eman dio. Eta zeu ikusi duzuen, non egin duen jakia. Asko, ertendek pelota hori. Lau eta hiru. Bakarrik ari den Vladimir Lujan nagusi markagailuan. Baina ez dago alde handirik. Asfaldiko partez, sakeari aidez erantzun ahal izan dio Garziak. Gora. Eta Lujani gora joan zaio. Hori askotan gertatzen zaio Kubarrari jotzeko duen eragaitik. Bai, eta nik uste diak aur askotan ingo dikela, zeba. Horbeak arriskatu inberdik eta guainen neiko pelota hona zin da, horra astintzea jungo dek pelota. Hala are alakua dik, izugarria dik eta...
Hau sartzea oso gutxitan juten dek. 10-9 pelota azpintza juten dek. Eramateko moduko sakea Lujanentzat, baina ez du ondo bideratu eta kanpora bota du zuzenean. 5-4. Larrinagak aterako du orain. Lujanek ondo erantzun dio. Garcia hori ez dago jasotzerik. Hori segin nahi zuen, Bai, eta ondo atera zaio. Lujanen erantzun ona, Garcia ere txukun. Lujan, Larrinaga ondo. Berriro Sopelostarraren ondo moldo. pelotaka da. Atzera Lujanek. Eta oraingo hau huts egin du Koldo Larrinagak. 5-6. Pelota horrekin pia da biltza gustura. Bai. Hori jasotzea ez da erreza, baina alare korrikaldi luze samarra eginda. Jaso egin du eta orain suerte desente izan du Larrinagak pelotaka da horretan. Txapa gainera atera zaio eta ezin hobeto. Bai, hor kale indako banak tanto izango ditu gortze hor. Ezinezkoa dek Lujan hor aurreko kuadro eta iristia. Zazpi eta 5 markagailua. Eta pelotaren zai Larrinaga beste sake bat egiteko. Lujan, Garcia, Ondo. Lujan oso ondo. Aire bilatu berdiko horrean odala. Oso ondo. Eta Larrinagak ezin pelotaka da horri erantzun honik eman. 6 eta 7. Bai, hor aukerako pelotan asmatzen nahi bek, asmatzen eta egurrian nahi bek. Eta diru jokatzen ari direnek nahiko lan izango dute zeinek irabazi behar duen asmatzen, Bai, ez da ikusten diru momentu askoikan, ikusten dira danak pixkat ikusi nahi dira bikotia nola moldatzean eta nik uste danak bildura horrezpetoz. Dirua jokatzeko momentuan. Bai, partidu berezi hauek Bai, hori daukate. ezjakintasun hori. Gente ez dela behar bada ausartzen, hor Larrinagak berriro suerte desente izan du. Eta 8. tantua urdinentzat. Hor, nik uste hori ez zuela egin nahi. Ez. Antzik ere, baina txapagaineko atera zaio. Eta Lujanentzat, hori oso zaila zen, ezinezkoa. Garziak behartuta sartu behar izan du. Bai, hor airea kostatzen ari zaio, airea bilatzen. Lujanek asko mozten dik eta hor efektu asko nola ematen dio, batzutan bera bezatatu gora iten dik. Berriro ere, suertea Larrinagaren alde. Hirugarrena badik.
Bederatzi eta zazpi. Iez egindako 3 pelotaka da eta 3 tantoak. Sakea Zabalerantz, intentzio handiz, esen inondik inora iritsiko Lujan, baina lehenengo marra pasatu behar da. Bai. Eta gero gerokoa. Bai, nik uste dira saiatu inberdula, dudik gabe bi hormata ateatzen, baina hor arriskuak hartzen ditu. Beste sake bat egin beharko du Vladimir Lujan kubarrak. Larrinagaren aurreko sakea laburregia izan bada, hau luzeegia. Eta hau ere bai. Beraz, falta. Lujanek oraindik sakez ez du tantori lortu eta falta bapai. Larrinaga kostera, 2 tanto egin ditu sakearen bidez. Lujanen erantzun ona, berriro Larrinaga. Oso ondo. Hau ere esen ba, erreza. Lujan orain, nahi duen egiteko moduan, baina ez du gozatu. Kubarra, gaizki. Bai. Goiti bera, matxete erara. Hor aurreko pelota horiek ezin di barkatu, bestela salduta geratzen dek. Bai, hoixe bai. Larrinagaren sakea. Lujanen erantzuna. Ondo koldo. Nahiko egin du hori eramatearekin. Lujanek orain pelotaka da oso atzera Gartziak. Errebotea bikain eraman du kubarrak. Hau ez da hobea eta oso gora joan zaio bote lasterrean jotako pelotaka da hori. Ondo Gorka. Horrena luze, da gero moztu intzio ganketa. 12 eta 8. Ni uste dira bigotia ja pixkat lasaitu eta jarri dekela pixka bere lekuan. Larrinagaren beste sake bat. Lujanek indartzu erantzun dio. Eta postura celebre samarrean sartzen da eskubiarekin behintzat goitik Garzia. Estik ondo goregi eta berakako postura. Bai. Horrela, ia zazpitik pelota txapagaina eramatea. Bai, ezinezkoa. Gestu oso berak egiten dik. Ondo guain Gorka. Horrek ere ondo bai. Gozatuta. Ondo gi. Baina marra zuri eta berdigunean artean sartu behar da. Hori da lehenengo legea. Honek goiko koltsoiai astindu galantak ematen dizkio. Asko, hautzatak entzen artistadek. Bai. Juanek orain 2 hormetara, ez da helduko Garzia, tanto ederra. Da 11. kuadroti botairik, Bai. Horrexen bila joan da gainera. Bai, intentzio guztiak egin. Bai. Postura horretan, buruz buru ere, askotan ikusi dugu horrelako tantoak egiten. Asko moztudik eta behin eskerpa eta ikututa, sare aldea oso azkar erretzen dek. Larrinaga, oso gora. Lekutara bota du pelotaka da hori.
Hori da, indarra izateaz gain, eskumutur fina behar da pelotakada horiek kontrolatzeko. Hamaika eta hamairu. Orain arte, 9 eta 13 eta 8 eta 12 izan dira urdinak aurretik. Lautantuko aldearekin. Baina horrelako pelotakadak ezin ditzake alperrik galdu Lujanek partidua irabazteko. Hori, irabazi nahi badi gor aukerako pelota horiek ezin dizi galdu. Aire. Lujanentzat oso zitala, jo bai, baina gora. Eta berriro ere, lautantuko alde hori berreskuratu dute urdinek. 15 eta 11. Bai, nik uste dira korka jokuan sartzen badek asko aldatzen dek. Tantua bisitu iten dik eta Lujanentzako lanak asko zailduko eski. Larrinagaren sakea, esker horma bilatuz. Eskerkada indartua, Lujanek asko bizkorrago mogitu beharra dauka Kubarrak. Eta tanto azkenean berea. Sartada indartua eman diolako pelota horri, baina mogitzea asko kostatu zaio. Hori da, mutilon eta okan arazoetariko bat. Hanka luzeak baditu, baina gorputza mugitzea desentek ostatze zaio. Eta gero gainera, beti eskerrez jarri behar duenez, pausu batzuk gehiago eman behar, eta alborantz. Edo nola ere, 12 eta 15. Aidez sartu da Gartzia. Orain bi hormetara, kanpora. Merezi zuen bat antoa. Nik uste nahi gabe botadula, Ez dakit, nizalantza ditu. Hor azpitik handa... Nik uste nahi eta botatako izan dela, Kanpora atera zaio, baina... Dudan jarriko nian, Jo, galdetu dut. Boka eran galdetu. Bai. Kanpoa. Orain Lujani berari joan zaio kanpora. Eskerreko hormatik indar askorekin atera da pelota hori eta gehiegi ireki da. Hor dago. Hamasei eta 13. Beharra. Bueno, hortxe da biltza. Bai. Behin bat eta behin bestea. Baina... Oraingoz, urdinak ari dira nagusitzen. Asko batik espada ere. 14 eta 16. Ondo goldo. Goiko txapara joan zaio Lujani. 17 eta 14. Bai, aurrak haindik hor. Bai. Beso bakarraren problema dira horiek. Bai. Txapagaina iritsi balitz, larri biliko zen Gorka Garzia, baina ez da heldu. 18 eta 14. 111 pelotaka da orain arte. Lujanek ondo jaso du sakea.
Larrinaren pelotaka dere ona. Larrinaga berriro eskerrerantz. Lujanek ondo. Larrinaga. Bai. Eta horrela, postura horretan, ia ezinezkoa da pelota txapagainera eramatea. 19-14. Bai, nik Urdinak ondo ikustezkiat. Arrisko ikartu gabe, da pelota barroa sartzen, da... Bestia hartu berrizik arrisku ganak, eta behaiek nik uste jatu oso ondo ideala. Behaien lan egiten. Berriz. Bueno, orain honetan behintzat pelota hori bi hormetara oso ondo bota du. Bizkor joan da eta Gorka Garziari ez dio eman heltzeko astirik. Hortxe dago, Bilbotarraren alegina. 15-19. Pelota aldatzea erabaki du orain? Ez, zinta idek aldatzen. Palai. Bai. Besteak pelota probatzen ari zirela pentsatu dut, baina ez. Ez, berotzekua... Arnasa berotuta ere biliko da Kubarra eta hau ez zaio gaizki etorriko. Bai, gaina salia dek, partidua pixka gehatu eta moteldu eta gero pixo ondoko mutileak eta ez dago komeni ritmo ondiko partidua eta nik uste diatolako gauza pixkat kontrola edo denboa jarri behar edo eta telebistaz ematen nahi gaitu genian nik uste ja dudik gabe gehiago, guenik gehiago. Ez da gehi ez dutuko Lujar, España. Hortxe ari da, espadrapoa ipintzen, min bitartean zuek, partidu honetan izandako tantu batzuk ari zarete ikusten. Pelotare aldatzeko asmoa dauka, itxura baten. Bai. Lujanek. Orain saskia eskatu dio batzeko epaileari eta beste bat aukeratu du. Bueno, alakoren baten aterako du. Ia ba. Ordo. Lujanen sakea. Garziak erantzun dio Aidez, baina modu txarrean eta 16. tantua Gorriarentzat. Ez dakit, sakez egindako tantutzat hartu beharko genuken, baina estadistiketan nunbaiten sartu behar da eta gehiago izan da erantzun duenaren utza bestearen meritua baino, baina nunbaiten jarri behar eta sakez egindako tantuen artean ipiniko dugu. Lujan. Larrinagak eskerrez jaso. Berriro Kubarra. Indartzu. Eskerra Aidez erantzun dio aurrelari bilbotarrak.
Lujan, ondo mostuz, Ondo. pelota benetan zitala eraman du. Garziak, Larrinaga, motza margelitu zaio. Lujanek aidez, orain arteko tanturik gogornetariko hau, baina azkenean kale egin du Larrinaga. 17-19. Oraindik badago hemen zer ikusia. Bai, ematen dik ez ez, baina gero ez ditu kaldein, eta Lujan nik uste dira partiduan sartuta, hola. Kubarrak atera du. Luzegia izan daiteke, ez ontzat eman du epaileak. Horrik aukerakua. Ondo astindu du, Larrinagak ezin bebetik eraman nahi izan du pelota hori, baina behin horraino erori eskero Bai, hor azpitik oso zaila da jasotzea. pareta jota geho pixua hundi jartzen di pelotagor. Sake luzeegia Lujanek. Eta gauzak estu markagailuan. 18 eta 19. Norgehiagoka 30 da. Garziak eraman, Lujan, ondo. Larrinagaren txanda da. Indartu azindu du pelota. Lujanek ere jaso. Berriro Larrinaga. Goiti bera, orain honetan bai. Aide sartu beharko du, indartu atzerantz. Larrinagaren erantzuna orain txalduta dago. Lujan eta ezin. Tanto polite izan du. Tokiz kanpo, harrapatu du. Pelotaka da horrek, Kubarra. 28. Tanto ona jokatu di, baina azkenengo aukerako pelota hori eskuan jarri zio koldoi, eta honek ez di barkatu. Aspaldian hartu dute aurrea markagailuan Urdinek, eta ez diote Lujani aurreratzen utzi nahi. Hor joan da Kubarra, bote lasterrean jasotako pelota hori benetan zitala, eta tantoa egin dezake, ez. Ona izan da Larrinagaren erantzuna. Eta hori bikain Garziak. Bai. Orain gainera bera dauka tanto egiteko aukera. Motzamar. Bai, motzegi. Eta pelota hori ikutu egin du. Bai. Gorka Garziak beraz tantoa 19. Vladimir Lujanentzat. Aurreko pelotaka neztik asmatu, oso motx geratu dek. Lujanek ez dauka presarik sakea egiteko. Bai, behantzat partido gogorra. Dek dudi gabe. Eskenean metro asko ditu. Urtea ondo bukatzeko. Bai. Afaltzeko gogoz. Bai. Iuste ya jateko baino erateko gehiago kiko dikonek. Egarria gehiago. García. Fiskak gehiago inberdik hor gorkak, hor aukerako pelota horiek. Hor sartu da, baina behartuta eta postura txarrean. Bai. Hogeina.
bueno, hauek ere amarrera Bai, beste partidua jokatu beharko dute. Baina, jakina, aurreko 20 tantuen nekearekin. bai, dudik gabe Lujanen nekia da beste bilana ez berdina. Baina bildurrak ez, eta nik uste da urdinan dudak partidu erdik alde hortan nahiko lasai biliko dituan laupaboz tantoko bentajakin, baina guain nik uste da behaien gane duda pixkat sortuko guala. Larrinak ondo jaso du. Bai, Eta gero hori frontoiak egindako tanto bai, da. goraka gehiagin indik. Jagi handia egin du pelota horrek. Zen normala horrela ateratzea. Ja begira. Lujan mutila handia da, 1,82 zentimetro ingurukoa. Eta begira nondi pasatu zaion pelota. Eta orain badirudi Koldo Larrinagak berak nahi duela beste pelotaren bat. Bai, uste dira hau zindala behaien azken pelota. Koldo Larrinagak aterako du. Ordoa. Sake luzea. Lujanen erantzuna. Aurka Garziak jaso. Lujanek ere bai. Koldo Larrinagak dotore. Ondo, Eta orain pala puskatu zaio, hala ere pelota hori iritsi eginda. Gorka, ondo. Eta Gorkak egin behar zuen egin du. Bai, nikua hori dek. Badiru denek honek ere iztarrean min hartu duela, zaintiratu antzerakoren bat edo, baina ez dirudi jarraitzeko arazorik izango denik. Eta hortxe dago Lujanen palaren zatia. Hala ere pelota heldu eginda txapa gainera. Eta zaila, hori iristeko oso ondo iritsi de eta oso ondo utzi dikor goxo. Hortxe duzu, pala erdibitu egin du. Ez dakigu urtea irabaziz edo galduz bukatuko duen, baina 30 bat euro gutxiagorekin bai. Hori dek. Pala berri bat erosi beharko duta. Eta presio hortan dabiltza, ez da? Gutxi gora. Bai, hori dek. Bai, azkenia urtia bukatzeko, gazto pixkat izan denek. Gero pelota ibaretik besteare izugarrizko aldia hauten dek. Batzuk asko puskatzen die eta beste batzuk gutxi. Ez dakit, beste pala bat hor prest izango duen ala ez, bestela denbora desente alperrik galduko du. Bai, zinta jarri gabadik. Gaurko jaialdi honetan apurtu den bigarren pala. Bai. Lehen gauekari. Hori dek. Eta orain Lujani. Palak egiten dituenak ere urte bukaera ona merezi du edo hasiera. Behin honezkero datorren urtean egin beharko ditu pala berriak. Eta hor ari da espadarapoa ipintzen, gero erretxina edo hor eskuari itxasteko zera bota beharko dio. Erretxina pixka. Bai, erretxina pixka bat. Bai, hor gutxi berde, ja behin eskuan nekua izaten dek eta pixka botatzeakin neku izaten dek.
Eta beste pala hori probatzen ari da Lujan. Pala batetik bestera, alde handia egoten alda Mikel? Bai, txarra izaten dek, behin pala inda dakakenian, guztokua edo, jo berri jateatzia ez tek garra izaten. Generalian ikutu eskio bio hiru ibilita. Bai, hau ere berria ez da, Ez. Hor, pelotaka den mantxak. Eta koloriaren antzematen dek ibilita, hala. Bai, beti zaiatzen gaitu behintzat bio hiru, bat guztoku aukit dudik gabe, baina beti erreserban edo pare bat euki behintzat. Larrinagaren sakea. Erantzun paregabea eman dio Lujanek. Ordoa berriro ere, Kubarra. Errebesez eta tantua. Bai. Hori oso zaila zen. Bai. Tantua egindu Gorka Garziak. Ormabietara bizkor joan da pelota hori. Eta eskerti batentzat. Gertatu zitekeen gauzari txarrena. Lehenbiziko botian harrapatu di, baina oso azpilean. 23-20. Luzeegia dela esan du erdiko epaileak. Beste bat atera beharko du. Koldo Larrinaga Sopelostarrak. Bi aldiz egin du gauza bera partidu honetan. Neurketa zidenetik, 18 minutu pasatu dira, 182 pelotaka da jo dituzte. Hauxe da 183 garrena. Zake ona izan baita. Erantzuna bikaina eta horra ez joatea onena. Abiatu ere ez da egin Lujan. Ikusi baitu hori ez dagoela jasotzerik. Baina amabitik zugarrizko sartatekoa mantzioke. Bai. Eta gero hor bote lasterrean nola edo ala jaso egin du, baina txapagainera joan ezkero hori bakarrean ari denak ezin du eraman. Utz orain eta eskubiz Aidez sartu den gehienetan gauza bera gertatu zaio Gorka Garziari. 21 eta 24. Hogeina egon dira. Aukerako pelota, zino, eskubiz. Bai. Orain bi hormetara oso ondo. Sake bikaina. Utzi indik, Bai, utzi indik, baina sartzeko ere esan batera ona, Baina... Errebesez, sartu behar izan du Kubarrak. Ondo motmotzean eta 25. tantua urdinentzat. Baina hor Gorka motx txamarra gehatzen ebiskat. Zaiatu berlik altura biskat eman da gehiago atzeatzen pelota. Oso ondo Koldo. Lujanen erantzuna ona. Odo Larrinaga indartzu. Ez da lan ederra Lujanentzat, baina bikain eraman du. Aidez, aspaldiko partez, ondo. Garzia, Lujanek jaso, Larrinagak nahi duen egiteko moduko pelota. Gauza hondirik ez du egin, baina leku txarrean ipini dio. Oso zaila. Leku oso txarrean eta 26-22. Ez di gozatu, baina... Pelotak okerra izan dek eta bai, golpen batera mandik honek. Beharren eta bi pelotaka da. Horietatik 89 Lujanek jo ditu. Lau tantu falta zaizkie urdinei partidua birabazteko.
Larrinaga. Oso ondo koldo, Joan. Larrinaga. Hori oso zaila zen. Oso ondo aire koldo, Espaitio kokatzeko astirik ez du izan Lujanek. 27, 22. Bai, buruz oso ondo aire koldo. Bere itxutu gabe, buena asko iten eta pelotai altura ematen, da alba behintzat hanketa. Behintzat Lujanek aire ez atzia pelotik. Neurketak gehienean zehar urdinak aurretik joan dira. Berriro atera beharko du orain Koldo Larrinagak. Eta apurka gauzak parekatzea lortu du Lujanek. Hogeina egon dira. Bala apurtu eta hortik aurrera ez dakit horren erruz edo beste zerbait diaitik, baina berriro urdinek markagailuan aldea lortu dute. Ez tegarra hori de. Heldu bai, baina oso modu txarrean, baldar, Bai. joan da pelota horretara, eta 28garrena. Eta denbora aukidik, Bai. Gero, egia da, urdinek pelotaka askotan suerte izan dutela. Oraingo honetan esate baterako, eta gero Larrinagak lehenago egin dituen beste askotan ere. Honek orkak oso kerjodi palako ertzakin azerrekin da justuan da gaina zabalaldea. Bai, eta lehenengo kuadroan gelditu gainera. Lujanentzako okerrena. Bi edo hiru kuadrora etorri balitz, bueno, metro batzu gutxiago egin beharko zituen eta erosoago iritsiko zen. Larrinagan sakea, ez da bat ere txarra. Baina eskerrez, hor, abantaila guztia Lujanentzata. Berriro ere ondo, Kubarra. Hor dauka, era dominatzaile izateko pelota, eta horixe lortu du. Aidez ez dabil bat ere fin. Bai, biun juten dekor da. 23 eta 28. Eskumuturra okertu iteziok pelotak. Gehore aurrenengo partidotan jarduten de gorka eta materiala oso desberdina dek. Materiala hau fuertio dek eta azkenian antzema diten dek. Lujan, sakatzera. Luze, oso luze. Bigarrena ez da egipa, bai, bigarrena luzeegi, beraz, momenturik txarrenean, falta egin du bi aldiz luzeegi ateratzeagatik Lujanek, eta ez da gertatzen zaion lehen aldia, beste behin ere gauza bera egin baitu. Sakez bi tantu eta beste bi falta, Larrinaga kostera bi tantu lortu ditu eta Sakez falta bakarra. Alde horretatik ez dago diferentzia handirik. Lujan, orain indartzu erantzun dio, eta ea iritzen den, ez da iritsiko. Nahiko egin du, orain honetan ere suertea alde, bikote urdinak, eta 30 eta 23 bi gehiago izan dira bat baino. Bai, dudik gabe, Seguro asko partidua bestera bateko izango zen, Lujanen ordez fusto izan balitz. Beste ezaugarri batzu dituelako. Bai, dan aldatzen dek, baina ni bikotian alde beti, Naiz da fusto jarri, ni bikotian alde dudik gabe. Dutze dira, gauzak okerrin berritula bikotiak banakakoan kontra galtzeko. Estadistika ikusiko ditugu bizkor, gero beste irudi batzuk ere prest ditugulako zuentzat. 5 egin ditu Lujanek eta 5 galdu, bi Sakez, 4 bi hormetara, errebotera bat, esker horman 2, atzean beste 2, Sakez 2 falta ere egin ditu, erasoan galdutakoa bat,
Guztira bost eta behartuta galduak beste bost. Garzia eta Larrinaga bikoteren datuak ere hortxe dituzue. Esan behar da, gaurko jaialdi honetan protagonista bat baino gehiago izan direla, Naturgaz torneoaren finala zeintzuk irabazi duten badakizue, Justo eta Ibargaraik, Gauek eta Beldarrainen aurka, eta orain bat bikoaren kontra bikotea nagusitu da. Hain zuzen ere, Garzia eta Larrinaga osatutako bikotea Lujanen kontra, 221 pelotaka da izan dira, eta 45 minutuko iraupena izan du neurketa honek. Gure aldetik besterik ez.